Komeko ikusentzuleok, berehala hasiko da, argia sariak banatzeko ekitaldia. Sari hauen historian lehenengo aldiz zuzenean ari gara, ekitaldi hau eskaintzen, Euskaldun guztiek jarraitu ahal izateko moduan, Eskiulatik Berangora eta Atxurritik Ebrora. Horregatik, baita atzerrian dauden Euskal Herritarrentzat ere. Beraz, ongi etorriak sari banaketa honetara, eta espero dugu gu bezain ondo pasako duzuela. Eta baita ere, ekitaldia zuzenean argia.cometik jarraitzen ari zareten hoi ere. Eskerrik asko, hasteko eta behin, Txitxardin Beltxako sukaldariei eta zerbitzariei horrelako otordu ederra eman diguzuelako. Orain, euren lana etengo dute, guk sariak banatu bitartean, baina lasai, bakoitzari berea emandakoan hartuko ditugu kafea eta hortik aurrerakoak. Iritsi da garaia 21. edizio honetako irabazleak ezagutzeko, baina ezer baino lehen, Xabier Letonak argiako zuzendariak hartuko du hitza. Aurre, Xabier. Txuleta hor neukan, mailan bestaldean da. Arratsalde hone guztioi, eta ongi etorriak, jakina. Hemen, zuen artean badira Madrilgo Auzitegi Nazionalera atzera eta aurrera ibili zaretenak euskarazko egunkari bat sortzeagatik edo berorretan besterik gabe aritzeagatik. Gaizkile gisa, jakin ezazue hemen gure artean izatea ohorea dela guretzat. Euskal gizarteak ere horixe bera adierazi dizue azken asteetan erakutsitako elkartasun ekitaldi desberdinetan, hainbatetan, eta guk eska dezakeguna da bukada dadila behingoz esperpentoa, eta izan dadila benetako justizia esparru batean beharko lukeen moduan, absoluzioarekin eta horrek dakarren guztiarekin. Eta prentsa eta kazetaritza kontuekin jarraituko dut, baina oso ikuspegi desberdin batetik helduta. Mariano Ferrer, kazetaritzaren egoera txarraz ari zen Noticias de Gipuzkoa egunkarian egindako elkarrizketa batean, eta galdetze zioten, kazetariek matxinatu beharko ote luketen. Baietz, zerbait egin beharko litzatekela zioen berak. Baina kazetariak erantzute zion, ea nola matxinatu 900 euroko kontratuarekin. Eta Marianok horrexegatik, egoera horretan egonda, zer egingo duzu ba? Harritzen hauena da, ea nola heldu garen hain azkar egoera horretara. Kazetaritza ausardia galtzen ari da, hain azkar gainera jarraitze zuen berak, bere hausnarketekin. Esaldiren bat ozenago luzatzen duen iritzi artikuleren batzuk besterik ez dira geratzen. Baina informazioaren munduaz ari naiz, informatzeko moduaz, hain da berdintxua, hain dago bai publizitate bidez, edo informazio bidez jaten ematen dizuten horien zerbitzura, bukatze zuen berak. Eta bai, hala ikuste zuen berak gaur egungo kazetaritzaren osasuna. Eta egoera horretan, gaur egun kazetariak barra doaz langabezira. Estatu Batuetan, Frantzian, Espainian, eta Euskal Herrian ere bai, jakina emango dira alakoak eta ematen dira, alakoak. Baina Euskal Prentxan akaso ez horren beste. Nik behintzat ez dute percepzio hori, eta edo ez da oraindik publiko egin, edo besterik gabe, oraindik etzaigu heldu, ez? Krisiaren uholde hori hain gogor kazetari pila bat langabezira joateko moduan. Eta ematekotan ere, uste dut, besteen maila berean ez dela izango. Krisia bada, hori aurretik batzuk diru asko irabazi dutelako da. Eta gaur egun ez delako garai batean bezala irabazten. Eta Euskal Prentxan aldiz, behin ere ez da dirurik irabazi. Bai, egia da, hor daude, geu gazteiz itxi da, edo
Nafarroan ere oso egoera larriak biziko dituzte komunikabideen batzuk aurten, seguruenik, baina horietan krisiaz gain bestelako faktoreak ere badira, Nafarroaren kasuan faktore politikoak esate baterako. Orduan, nola egin aurre egoerari? Eta modu asko ugari egongo dira jakina, baina bueno, ez dakit, aitortu behar dugu formula magikorik ez daukagula, baina hor, behintzat, pixka bat harakatu ezkero batez ere internet munduan eta gaur egun milaka hausnarketa daude gai hauen inguruan, ezta? Niri bi gustatu zaizkit ikusi ditudanak azkenengo boladan. Bata, Amerikar kazetari izar hauetako batena da. Jeff Jarvis, kazetaritzaren muinari heltzen dio berak, hausnarketa honek, provokatzailea du. Esaten du internet eta teknologia berri bultzadaren ondorioz, kazetaritza jadanik ez dela historioak kontatzea bakarrik. Nik uste du hori dela hain zuzen ere muina historioak kontatzea eta hori horrela dala bintzat bere nagusian, ez da, errealitatean dagoen zerbait jaso, norbere gabebaetik iragazi eta hartzaileari eskaini. Baina, Jarbisek hala ere badu arrazoirik. Batez ere internetek dakarren aldaketa guztiaz ari denean. Hala dio berak. Baina jarraitzen badugu pentsatzen gure zeregina narratzailearena dela, eta horretara mugatzen bagara, orduan, informazioa bildu eta partekatzeko beste molde batzuen aurrean izteko arriskua dugu. Eta molde hauetatik ateratzen direnak ez dira beti istorio moduan bukatzen. Hau da, ez daude egituratuak eta ohi bezala kontatuak. Gure burua zabaltzen badugu, kazetariak errastatzaile gisa ikusi ditzakegu. Komunitatearen antolatzaile moduan. Irakasle, administratzaile, iragazki, tresna sortzaile, algoritmoen sortzaile moduan. Internete dakarren guztiaz ari da bera. Informazioa jaso eta zabaltzeko sortzen ari diren molde ugari ez. Enpresa argitaratzaile tradizionalei gogotik eman izan die egurra, tren hori pasatzen utzi dutelako. Eta tren hori dela eta nik uste guk ere badugulak eskatzeko arrazorik eta espabilatu beharrean gaudela. Gogoratzen dut 2005ko kazetaritza kongresuan Josu Landak zioena. Eta bazioen euskarak bere garaian garaiz heldu ziola interneti, handienen pare, baina gero lokartu egin garela. Eta Igaz Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatean kultura transmisioaren inguruan egindako hitzaldi batean mezu hau berau errepikatu zuen. Eta uste dut hor gabiltzan ontzat baduela ematen digula zer pentsaturik. Eta gu behintzat, hortan gabiltza, nola asmatu papera eta internetekoa uztartzen. Eta apurka bada ere, aurrera pausuak ere ematen. Gaur, adibidez, ekitalde hau, oraintxe, internetez bideo zuzenean eskaintzea ere, aurrera pauso horietako bat da. Eta eguneroko borroka horretan, kazetaria eta honek behar duen azpiegiturari buruzko azken hausnarketa bat. Interesgarria da gainera uste dut, erreflexioa datorren lekutik datorrelako. Enrik González da hausnarketaren egilea. El Paiseko kazetaria. Azaroaren bukaera arte 5 egunetan, astean zehar, 5 egunetan, berak zutabe oso kritiko bat idazte zuen. Eta orain, Jerusalemera bidali dute, korrespontsal gisa, azaroaren bukaeran, eta mi gaiztoek esaten dute, zigor gisa, dira, horrotziko dugu. Kontua da, Enrik González, Espainiako Kuko Cerecedo kazetaritza saria jaso duela, oraintxu, 2009ko urte bukaeran, eta saria jaso ondorengo hitzaldiaren bukaeran, esandakoarekin, harek esandako paragrafo batekin behintzat geratu ginen argiakook. Honakoa da hori.
Dagoeneko ezin gara enpresa handiekin fidatu, beste interes batzuk dituzte. Informazioa eskaintzen jarraitu ahal izateko, kazetariak euren artean antolatu beharko dira. Kooperatibetan, elkarteetan, edozein modutan, baina antolatu. Erredakzioan ibili genuen atzera eta aurrera hitzaldi izati hau, eta pentsatu nuen ez gaudela gaizki posizionatuak. Baina inpresioa dut bakarrik ere aulak garela, topatu behar direla aliatuak. Eta bide horretan 2009an izan genuen esperientzia interesgarri bat guk behintzat. Bertsoa.com, Infosaspi eta argia.comen artean hitzetik ultzera telebista saioa egin genuen. Eta gero, bekeko finala ere zuzenean eman genuen. ETBek berak bezala. 3 txiki elkartu eta handienaren ondoan jarri ginen. Eta hurrengorako utziko dut, gaur egun informazioari dagokionez sarean dagoen kontraesan nagusienetakoa. Sareak papera sokoratzen du. Baina, sareko informazioa nagusiki gaur egun oraindik paperetik bizi da. Bistan da, denok ere badugu zereginik korapilo hau askatzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik. Letonak formulatutako korapiloa ez dugu askatuko, baina askatzen dugun gaurko saridunen izenak zein diran. Badakizuenez, ez dago ez eurorik, ez dolarrik, argiako lankideok ematen ditugun sariotan, baina guk urregorrizkoak bailiran ematen ditugu, azken batean gauzen balorea norberak ematen baitio. Eta emango dugun lehenengo saria, Antxon Mendizabalen ikurrak dira, interneteko argia saria izango da. Datorrela John Turner, argiako kazetaria, sariduna izendatzera. Esara zarrak argi dio, amuarrainak begi bi, 6 ezkaiuk 12. 2010ko internet alorreko argia sariarekin, elkarlana, informazioa eta berrikuntza uztartu dituen ekimen bat saritu nahi dugu. Baliabidea handiegirik eduki gabe, baina konpromiso handiarekin, hedabide nagusiek eman ez zuten informazioa eskaini duen proiektu parte hartzaile bat. Euskal Herriko 7 bazterretatik, nork bere ordenagailua mugikorra eta kamera erabilita, ekimen honetako partaideek iazko mobilizazio garrantzitsuenetako baten berri eman zuten. Sare sozialak erabiliz, baita zuzeneko bideo emisioak ere. Internetek informazio alternatiborako eskaintzen dituen aukera berriak noraino iristen diren erakusteagatik, 2010ko interneteko argia saria grebaorokorra.info webgunearentzat da. Etor daitezela saria jasotzera Galder González, Facu Naznarez eta Nagore Vega ekimenaren ordezkariak. Beno, eskerrik asko ematen diguzuen zauriagatik, baina bakarrik esan nahi dugula egin dugun lana, bakarrik zilatzea izan da kalean ikusi genuena, komunikabide txiki bat sortu, presentzia izan duena interneten,
eta eskaini nahiko genioke sari hau langabezian eta eren atzaparretan erori diren lagun guztiei. Emango dugun urrengo saria, Prentxako argia saria da. Datorrela Urko Apaolaza, irabazlearen izena eta bere lanak publikatzera. ko Prentxako argia saria irabazi duen pertsona aski ezaguna da irakurlearentzat. Gazte-gaztetatik hasi baitzen euskarazko agerkari ugaritan idazten, baita zeresana ematen ere. Prentxan ez ezik, literaturan ibilbide luzea egindakoa da. Duela gutxi Durangoko azokan aurkeztu zuen, orain arte idatzi duen azken liburua. Egunero irakurtzen ditugu bere iritziak. Berrian, luma zorrotzez idazten dituen zutabeetan. Erreferentzia originalak eskaintzen dizkio irakurleari. Eta oso modu askean idazten du. Idatzi hala hizkuntza birsortuz. Egunero albiste jarioari ikuspuntu pertsonalez begiratzen dio. Bira ematen dio gaurkotasunari. Horregatik guztiagatik eta beste 11 arrazoiengatik, Prentxako 2010ko argia saria ematen diogu Itxaro Bordari. Ikusiko zenuten bezala, Itxarok ezin izan du gaur onera etorri, baina bideoz jaso ditugu bere inpresioak saria eman ondoren. Agitu naiz, jakin dudalarik saria eskuratzen nuela. Zen eta ez dut idazten sariak eskuratzeko, hori nire helburuetarik oso urrundago. Ikusiz zein lekutarik idazten dudan bereziki iparraldetik eta emazte izanik. Iduritzen zait egunero mirakoilu bat gertatzen dela, euskaratik eta euskaraz, maiaren lugambioak gaiten zuen bezala, eta plazer handi bat da, idaztea egunero. Batzuetan gaiak aurkitzea zaila zait, beti zerbait ateratzen da. Beti danik idatzi dut astekari eta hilabetekarietan, hasi argiatik orain berriaraino, herrian ere bai, gazteago nintzelarik. Uste dut horrek emaiten duela halako hurbiltasun bat gertakariekin, bai eta ere halako barnakortasun bat norberaren bizitzari buruz. Lagun batek erraiten zidan beti horrela idatziz norberaren bizia instrumentalizatzen zela. Uste dut arrazoin zuela, baina hori baiko da, enetzat bederen. Plaza Librean nahi intuzkelenik argiako epaimai kideak eskertu, ustegabeko sari horrentzat. Eskertu ere egunero irakurtzen nauten Euskal Herritarrak, bakoitzak bere sokoan irakurtzen ditu zutabe horiek, eta horiek ere animatzen naute aintzina jarraitzerat, eta eskertu halaber, alaba, eta neskaraguna idazten ari naizenean kriston ezin egona dudalakoa eta nekez jasaiten auterakoa. Publizitateko argia saria emango dugu urrena. Zatoz, Isabel Berezi hartua, argiako lankidea, saritu dugun lana aurkeztera. Batzuetan, leku batetik bestera joateko modurik onena, mapan lerro zuzena egitea da. Lerro horrek erakusten duelako biderik laburrena, biderik onena.
Bide hori laburra ona hartu ezin da ibiltzen da jende asko herri honetan. Luzamendutan, lana geroko utziz, seguruenik pentsatzen dutelako laburra dirudiena nekosoa, zaila eta ibili ezina dela. Aurtengo publizitate alorreko argia saria nori eman erabakitzen ari ginela, kanpaina bat oso deigarria egin zitzaigun. Hain zuzen ere, lotzen zuelako euskara ikastea bide laburraren ideiarekin, eta bide batez osasunarekin, maitasunarekin eta lanarekin. Gainera, asmatu dute mezua umorez ematen, eta estetika koloretsuz janzten. Arrazoi horrengatik, 2010ko argia saria merezi du publizitate atalean AEK euskara ikasteko biderik laburrena. 2009ko AEKaren matrikulazio kanpainak. Maitane Martínez irian zebilen bizitzan 3 gauzak ardura dutela hausnartuz, osasuna, maitasuna eta lana. Horoskopoak 3 iragarri zizkion, baina berak ez zuen euskaraz ulertzen. Lana bilatu zuen beraz eta aurkitu, berriz herribili zen, dirua irabaziz baina osasuna galduz eta utzi egin zuen etxera itzuli eta futin egiteko. Halaxe egin zuen topo berriz Gari Garaterekin maitemindu egin ziren eta Gari Kaekan matrikulatzeko konbentzitu zuen. Gaur egun Maitanek badaki euskaraz maiteminduta dago eta osasuntsu. Nola ez, lana ere aurkitu du. Batzuetan, biderik laburrena da onena. Eman izena AEKan. Betor, saria jasotzera Mertxe Mujika, AEKako ordezkaria. Bueno, lehenengo eta behin arratsalde on denoi eta on egin dagizuela. Eskerrik asko argiako lagunok eman diguzuen sariagatik. Sariagatik eta urte hauetan guztietan egiten duzuen lanagatik. Gurekiko izan duzuen harrera onagatik. Eta eskerrik asko eta mila zorion euskal prentsaren munduan egiten ari zareten lanagatik. 90 urte bete dituzuela ospatu duzue 2009an. 90 urteko ibilbide luze eta oparoa. AEKan ere urte batzuk egin ditugu, ez argia beste, baina batzuk bai. Izan ere, ikasturte honetan zehar, lehen mintegia egin genuela 30 urte beteko ospatuko dugu, ez eta AEK lehendik ere etorri. Gurea ere ibilbide luzaroa eta oparoa. Luzaroa eta oparoa baita ere publizitatearen arloran. Zuetako batzu seguramente gogoratuko zarete AEKaren kanpaina batekin, baino gehiagorekin. Lehenengotariko ura, euskaraz eta kitxo, laburra eta zorrotza. Erdara erabiltzen hasi ginenekoa, 40.000 adultos están haciendo Euskal Herria, están estudiando euskera. Hizkuntza bat estudiatu barik ikasi egin berdala erabaki genuen beste batean. El euskara no se aprende, se aprende. Euskara eta sinema orduko mende aurrean uztartu genuen eta sinemak 100 urte euskarak 1000. Eta horrelako asko eta asko. Eta hori korrika kontuan ez dute bintzet hartu. Eta bintzet guri kuriosoa egin zaigu hain ibilbide luzea izan da azkenean saria nok eta biderik laburrenari ematea. Baina Igor Elortzaren hitzak gaur nireak egingo ditut eta berak esaten zuen. Esaera dionez, bideri laburrena ez da beti onena, ez da beti interesgarriena, ez da beti divertigarriena. Esaera dionez, bideri laburrena ez da beti aberasgarriena. Baina batzuetan bai, batzuetan bideri laburrena da onena. Bestalde, eta dida batean amaituko dut, zorionak eta eskerrak eman nahi dizkiot AEKaren izenean dida enpresari eta bereziki Gotxon Garaizabalei eta Igor Elortzari. Gure arteko harremana laburra eta luzea ere bada. Aspaldiko harremana, 11. korrikarekin hasi zena eta denporan ondinok hortze ari gara ia 10 bat elkarrekin lanean. Eta beste 10 urte elkarrekin lan egiteko asmoa behintzet badaukago. Eta amaitzeko, eta hau, beti, eta azpimarratzea gustatzen zait, eskerrak eta zorionak eta benetan beraien merezi dutelako aikide guztiei. Kalean kartelak inkatzen, ero errepideetan kilometroa margotzen, ibiltzen diren aikideen implikazioa. Eta lanabarik ezinezkoa da munduko kanpainariko onena eginda ere bera zabaltzea. Eskerrik asko guztiei.
Telebistako argia saria emango dugu orain. Etorri honintza Irureta, argiako kazetaria, seguru gaudeta saria atsegin bereziz emango dezula. Kontu jakina da komunikazioaren mundua geroz eta obsesionatuagoa dagoela abiadurarekin. Informazioa azkar ematearekin batzuetan presaka. Horregatik telebista jartzen duzunean eta aurkitzen duzunean zu bajuan, kariñoz eta behar den denbora hartuta egindako lan bat, arreta deitzen dizu. Modu horretara egindako lana saritu nahi dugu aurtengo telebistako argia sariarekin. Saridunak 2009an euskaraz ikasi dutenen bidaia intimoak kontatu ditu. Eta ez dok 13 historian murgildu da 2 dokumental hunkigarritan. Lan horiek momentua gainditzen dute. Eta euskal kulturaren transmisiorako tresna izango dira urteek aurrera egin ahala. Aurtengo telebistako argia sariaren irabazlea da Zaizoi Bele dokumentala zuzentzeagatik Eriz Zapirain. Etor dadila Eriz Zapirain. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko argiako guztiei lan hau saritzeagatik. Baita ere Orio produkzioakeko denei, hainbeste laguntzeagatik lan hau atera zedin. Eskerrik asko nola ez dokumentalean parte hartu duten elkarrizketatu guztiei. Baita Amets Arzailuzi ere, abentura hontara apuntatzeagatik. Eta jakina kamerari eta teknikariei bidaia hori hain irudi eta soinu politez jazteagatik. Bueno, zer esan dezaket saritu duzuen lan honi buruz. Igual gogoratuko dut dokumentaleko 4. atalean agertzen den Jean-Michel Bedaxagarrek egiten duen hausnarketa bat. Berak dio, euskaldunok beti izan dugula gure kulturak segida izatearen arrangura, kezka. Horregatik iritsi dela guganaino hainbat kanta, kondaira, idatzi eta euskera bera gehituko nukenik. Uste dut ez dok amairuk kezka horri segida eman ziola, frankismoaren iluntasunetik euskal kulturak jarraizezan lan egin zutela eta hori da agian egin diguten ekarpenik handiena. Geroztik, kezka, baina ez kezka bakarrik, gogo berorrekin dago jende asko, eta eskerrak. Irratiko argia saria emango dugu orain. Betor, Aloña Soraluze, argiako lankidea, bere ahotik entzungo baitugu saridunaren izena. Ez da bromakoa irratiko argia saria irabazi duen kazetariak 2009an egin duen lana. Arratsaldero, ingelesak tea hartzen ari ziren orduan, berak dirigentzia bat gidatu du Euskal Herri salbaje honetako lur arriskutsuetan.
Horrekin konformatzen ez eta Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia jarri du saio-saio, astebururo zuzenean eta zertaz hitz egiten duen badakiela erakutsiz. Ez da bromakoa ez irratiko argia saria irabazi duen kazetariak egin duen lana. Eta hala ere ez ditu behin ere bromak alde batera utzi, lan horiek guztiak egin bitartean. Entzuleak ezagutzen ditu haren elkarrizketa umoretsuak, izjokoak, txisteak eta ateraldiak. Irratigintza fresko, ausart eta provokatzailea jarri du praktikan saridunak, eta gonbidatu gogorrenak ere errenditu ditu daukan komunikazio gaitasunarekin. 2010ko argia saria merezi du irratiko atalean, Info 7 irratian, 5etako dirigentzia programa eta Euskal Herriko bertsolari txapelketaren jarraipena egin duen Agin Rezolak. Urruñako estudiotik zuzenean ari gara 5etako diligentzian. Etzakit talde entzuten genuenean, de Solanos, mutil askoren ustez, gehiago luzitzen du telebistan, irratiz baino. Estitxo Fernandez, arratsaldeon. Baita zure den. Laia musika taldeak bere negatu egin izuen historiako bertsolarik onena ez baldin bada, onenetako bat izango zela hemen, eta nahi bazen duten galderak bidaltzeko, eta harrituta nagoela zenbat galdera jaso dugun, baina orain ezin dizkizuet erantzun beste bertsolari batekin hitz egin behar dugulako. Andoni, gaina arratsaldeon. Zorionak Agin, etorri zure saria jasotzera. Arratsalde on danoi, arraro xamar sentitzen naiz, Pentsatuko duzue, noski, gizara jonek ez daka ohiturarik sariak jasotzen eta horregatik izango da, baina ez da hori, hori ere bai. Baina kontua da, nik lanerako normalean argi gorri bat izaten dut hemen piztuta, eta argi gorririk ez daukadanez, soltero asko bezala ez dakit zer egin. En fin, badakit askok ez duzuela ulertuko zergatik eman didaten sari hau niri, baina ziur badaudela ulertzen ez dituzuen gauza gehiago eta hainbeste buelta ematen ez dizkizunak. Esate baterako, zergatik asmatu genuen lehenago ilargira joan, maletei gurpila jarri baino. Edo ez dakit, zergatik idazten da dena batera separatuta eta separatuta dena batera. Seguro ez dizula horren beste bueltarik eman. Egia aitortu behar dut ere, sari honek kriston poza eman didala. Info 7 beti nengoen gauzak eskatzera ohituta, soldata igoera, ordenagailu berria, soldata igoera, nire txisteekin barra egitea, soldata igoera, nire eskultura bat, soldata igoera ez da egite, esan dudan. Lankidek esan diate gehiegi ez arrotzeko, gero arrokeria hori garesti aterako zaidala, baina total, ze pagatu beharko dut, argiaren faktura. Dena den, esan didate egindako lanaren fruitua izan dela, ni jakin nahi nuke fruitu hori ze zuaitzek ematen duen, baina eta zorionduko nautela ere, badakit. Bigarren gelditu izan banintz, orduan beste asunto bat litzateke, ze orduan esango zuten, ui, ze pena, ui, bigarren gelditu zara. Info 7 Obamaren eslogana erabiltzen dugu, ez weekan. Eta txorakeriak alde batera utzita, nik nola ez beraiei eskertu nahi diet, erredakzio guztiaren izenak esaten ez pentsain beste denbora pasako nukenik, baina bereziki larraitzotazo 5etako diligentziaren soinu teknikariari eskeni nahi nioke sari hau, eta itzultzailerik antza beharrez duen epaitegi bat tarteko gure erredakzioan egoterik ez duten, Gariko Hitz Mujika eta Jon Telleriaren eskatuko nuke azken txalo hau. Eskerrik asko. Aurten, merezimenduzko argia sari bat ere emango dugu. Jakingo duzuenez, merezimenduzko sariak ibilbide oso bat saritzen du.
Datorrela bego zuza, eta, deklaratu hemen saridunen merituak. Aurten, merezimenduzko argia saria jasoko dutenek, 25 urte daramatzate Euskaldun guztion etxeetan. Beraien kanta, broma eta bihurrikeriekin hasi dira, orain guraso diren asko eta asko. Eta horren ondoan ikusten dute, txikitako irribarre berarekin hirukote honen programa. Telebista egiten asmatu zuten, inork nola egin etzekienian. Garaietara edarki egokitu dira. Horregatik, betetzen dira leporaino aretoak beraien emanaldietan. Eta nahikoa esan dut. Honezkero denok dakizuen hori buruz ari naizen. Eta beldur naiz, trampetan ari naiz alatzeko, saridunak ezote zaizkidan altxako txutxupe oiuka. Beraz, besterik gabe, esan dezadan aurtengo merezimenduzko argia saria, txirri, mirri eta txiribitonek jasoko dutela. Zue txirri jakin zuta hon, mirri da munduko guapoena. Hau dugu gure txiribiton. Txirrita, mirrita, txiribiton. Etorri matxari agapopea. Arratsaldeon, lagunok. Txema dago hemen. Berbetan. Eskerrik asko... Txema bilbotarra, Bai, nabiz, jode. Eskerrik asko saria honen jatik. Bututu da. Laburra. 38 urtez pailazorena egiten ibiltzea, Euskal Herriko bazter eta txoko guztietan barrena, ez da meritua izan, benetan, privilegio izan da. Eta ibilbide luze honek bere ezaugarri bereziak ere izan ditu, eta badu batez ere poliki-poliki apurka buru eta bihotzez gure pailazo bihurtu gara. Horregatik, utz diezaiegun hizketan sari hau, sari honen protagonista direnei, alegia txiribiton, mirri eta txirriri. Pelas, kusi kuadrilla. Bapo, bogarrillarete, dana zatear musu gorri, ondo edan. Iri kuadrillako ditu hauek, Bueno, Juanpe, eskerrik asko, baina gauza neurrien hartu behar dira, Ja, minamo? Mirri eta txiribiton. Ona etorri aurretik, xeme hitz egin dugu, ez da? Bai. Eta garbi gelditu da, gaur eskerrak emango ditugula, eta ez dugula kontu desegokirik esango. Ez da? Bai. Ederki. Eta zuetaz bat ere fidatzen naizenez, esan beharrako guztiak idatzi egin ditugu, ez da? Bai. Ondo da. Beraz, ona hemen, adostutakoa, hasi irakurtzen. Pelas chirri. La sala no entiende ni papa. Mirri. Lagunok. Adiskideok. Senitartekok. Lankideok. Agintariok. Agintzen ez duzuenok. Garbitzaileok. Zikintzaileok. Ipurdi milizkatzaileok batzuk egongo dira eta sukaldariok. Kamarerok.
Tira, nahikoa, Mirri eta Txipiton, ok eta ok, hainbeste ok eta ok, azkenean okagurea emango diguzue, Tira, martxa honetan, eskerrak ematen hasi aurretik, zera, nazkatu egingo dugu denak, lokartu egingo ditugu denak, Kau, utziko izkego. Kau, utziko izkego, bai. Ok, irakurtzen hasiko baituk. Hori da. Eta, listo. Españoles todos. Eman diguzuen saritxo hau dela eta, bihotzez eskerrak eman behar dizkizueu. Txirrik agindu digulako. Baina horrekin batera, keja batzuk ere asaldu behar ditugu. Bat, lehenengoa, basen garaia. Hainbeste denbora pasa behar altzen holako saritxoko eskorra emateko. Jopelas, jaia hurrengo errenkarnazioan ematen diguzu, Bigarrena. Gabalda xaria. Antxon, moñoño. Gabalda xaria. Piurak eta holako iminokeriak edorki zaudek. Baina zer Euskaldunok asmatu dugun gauzarik importantenetakoa munduan. Zuloa, erzulo. Zulo txoa jartzen da, eta hemen fundamentuzko zer diruik ez da, baina jateko zerbait edo, urde espiko bat esatera, no? Hirugarrena. Hau da zeremonia eskasa. Bakatu baina, habrase visto. Gaur emun, zeremonia bat, txukuna, pomposoa, fundamentuzkoa, eta behar bezalakoa izan dadin, gutxienez, militar bat behar du. Edo guardia zibilaren bat bere trinkornio eta guztiz. Baina, ez da zeremonia normalizatu izango. Baina zuen aurpegia ikusita, batzuen abereziki, hemen ez da guardia zibilik azalduko, inora atxilotzeko eta trinkatzeko espada. Tira, nahikoa. Eta gainera, patxiren garaietara itzultzen ari garen izkero, uste genuen, obispoa ere torriko zala. Munilla gurekin! Mira, barkaitzazu nire lagunak, ikusten duzue, barkatu hauen burrustakeriak, ikusten duzue ez dakitela behar bezala jendearen aurrean portatzen. Baina, hala ere, zinez esan nahi dizuet, gu hiruron partetik, asko eskertzen dugula argia saria. Min esker. Eta, zuek gutxinez barkamena eskatuko duzue, ez da? Bai. Gure errua hundi hau, aitortzera, munillaren gana joango gaitu! Agur! Eta eskerrak munillanagoaz! Agur! Munillanagoaz! Hauek izan dira 2010ko argia sariak, eskerrik asko Txitxerdin Beltxa jatetxeari eta bertako buru Peli Sarasolari, eta baita etxean bezala hartzen gaituzten hemengo langile guztiei ere. Eskerrik asko baita ere musika aireak ekarri dizkigun Aitor Furundarenari, tekniko lanetan arituren Juan Mazalduari eta zuzeneko emisioan lagundu digun Jesus Mari Irazuri ere. Eta zuei agur eta nahi duzuen arte, ez ahaztu irteterakoan euskal kulturaren urtekariak jasotzea, labetik atera berriak daudeta. Eta, orain badukagu aukera, kafean lasai hartu eta bazkaria luzatzeko. Ez ditu. Zuk uste duzu bukatu dela, baina ez da bukatu. Gauza, sorpresa badau. Eskatuko dut honea etortzea argiako koroa. Bai, argiako koroa. Bai, eta miren launtzea. Miren launtzea ere etorri dira, mesedez. Miren laguntzarekin bai, ez edo? Bai, hor, maien gainen badukezue horri bat, horri hau. Hor badau beti argia izena daun kantu bat, horrek bere historie dauke kantu horrek, nio baino hobeto dakinen batek esplikatzen balin badu hobe izango da, baina bestela historie esplikatu gabere, uste argiako korok kantau egin behar dola.
gaurkoi despedidea hona emateko. Bueno, eta maietan zaudetenok jakin hor kantu hori dala zapi zuri honekinen melodikin kantatzen dana. Berpizkunde garaian mailaz jantzia, behar zen egunkaria etxean ernarazia, beste mende baterako badut bizia. Jende bakoitzak jarriz bere izpia, taldean ontzen dugu gogoz eztia. Ekintzaile abestia, kompromiso guztia, langileak duitzata, Argia saria jaso duen grebaorokorra.info ekimeneko kidea. Saria eman dizuete informazio alternatiboaren alorrean, beste pauso bat edo emateagatik, ez? Esan daiteke, iazko greba orokorra izan zela beste koska bat behar bada euskarazko euskal interneteko komunikazioaren munduan. Bai, ala esan daiteke, da azken finean izan zen proiektu ezberdinen artean elkartu eta zerbait egitea, euskeraz, baina baita ere beste hizkuntza batzuetan, eta garrantzitsuena norberak eginikoa, ez? Hona etorri gara 3 pertsona, baina egun horretan, ez dakit, 10 edo 100 esan daitekeen, informazioa eman zuten pertsonek, parte hartu zuten pertsonak, eta azken finean guztion artean ikusi genuenak horrelako zerbait egitea posible zela. Proiektu herritar bat izan da nolabait, ez? Hori da etorkizuneko komunikazioak edo pentsat, komunikazio alternatiboak daukan bidea? Galdera zaila. Bai eta ez, bai azkenean jendeak ere nahi duelako bere iritzia eman edo bere informazioa eman, hor indimediak berak esaten zuena, ez izan beldurri komunikabidei, izan zaitezu komunikabide. Horretan, jendeak asko esategi daukan, baina bestetik kontrakoa ere nire ustez gertatzen ari da, eta da komunikabide tradizional edo ofizialek ari dela barneratzen zentzu hori, eta nolabait jendearen informazioa geroz eta gehiago txertatzen. Orduan,
bazaki zein den etorkizuna, eta kazetaria ere ez naiz orduan, ezin dut. Dena gara, etorkizuneko mobilizazioei begira antzeko ekimenik martxan jartzea edo buruan badukazue? Ez dakigu oraindik horrelako ekimenik egongo den, baina berez jarri ditugu. Hau da, egunkarialibre.info ere sare horretatik sortu zen, eta sare horretatik haratago, jende asko parte hartu zuen, alakran aturontziaren inguruan, gure arrantzaleak askatu ekimena ere sortu zen, eta hori hainbat herritarrek sortu zuten, eta jendearen parte hartzearekin, eta aurrera begira ere, hau da, bertan sortu ziren lanak eta bertan sortu ziren elkarlan eta elkarrezagutza horiek ez dira itxi, orduan badago aukera jendearen artean aurrera jarraitu eta horrelako proiektu batzuetan, gauza zehatzetan, gauzak egiten joateko. Baina datozen urteetan antzeko proiektu gehiago sortzen dira, zorionak sariarengatik eta hitz egingo dugu. Vale, eskerrik asko. Dokumental sorta hori, zuzentzeagatik. Urte askotako dokumentazio lana, urte askotako lana dago, zaizoi belen atzean, ezta? Esplikatu izkio gutzu pixka zein izan diren lan horren klabeak. Aspaldi hasi ginen, orain dela 5 urte ideia horrekin, ez dokamairuren inguruan egin behartzala, dokumental bat. Eta orduan, hasi ginen dokumentazioa biltzen, da lehenengo elkarrizketak egiten. Benito, Irigarai eta Hartze 3 horiek egin genitun, da gero pixka gehatu zen, ze leteren atzetik den, da, arazoak arazo, ezin izan gendun elkarrizketarik egin, da, horre pixka da aparkatuta egon zen, da hala ere jarraitu gendun dokumentazioa biltzen eta nola egin ziteken dala pentsatzen. Gero egin genitun beste taka bat egin genuen, 15 bat elkarrizketa, eta gero 2007an azkenean Xabierletek eman zigun elkarrizketa, eta horrekin ikusten, gorputz bat hartu zuen dokumentalak, eta gero ametxekin kontaktu egin gendun, ametxe preste agertu zen, bidaia bat, guk burun egin genuen bidaia bat izan zitekela pixka bat modua kontatzeko, ez dokamairuren historia edo, eta bea ere apuntatu zen. Eta gero etorri zen montajea, eta gero montajea izugarri disfrutatu gendu, abestik, eta gure txikitako denborako imaginarioan dauzkagun abesti guzti horiek eta sartzen jun, da pixka forma eman, da iritsi geha honeaino. Ametsa aipatu duzu, eta nik uste badala aipatzeko puntu bat dokumental horretan, ez? Batetik badago edukia, oso garrantzitsua dena, baina beste alde batetik baita ere bauka, hori kanalizatzeko edo, lan hori egin du, ez? Garrantzitsua izan da bere aportazioa lan honetan? Bai, nire ustez bai. Horre, garbi ikuste genuen, historia hori kontatzeko behar genula gaurkotasuna emango zion figura bat. Gaur egungo kazetari bat, bidaia bat egiten duna, ez dokamairuren historian importanteak izan diren lekuetara. Eta pertsonak elkarrizketatzen ditu, lekuan lekuko pertsonak. Eta orduan, pentsatu genuen, gero gure helburutako bat zen, ez dokamairu interesgarria izan zitekela gure gurasoen eta generazioarentzat, baina baita ere nahi genuen gure generazioa eta oraindik eta gazteagoa dan jende horri hurbiltzea ez dokamairuren historia. Eta orduan amets pentsatzen genuen izan zitekeela pertsona bat ondo egingo zula bere lana, kazetari lana, elkarrizketa horiek eta bar, eta gero bestetikan gazte jendearentzat ere izan zezakela erakarpen puntu bat, ez? Eta, bea presta agertu zen, da gero oso lan politia intzun, oso gauza politia grabatu genitun berarekin, da, 5. atalean adibidez, bain dela gutxi, lehengo igandean emititu zuten hortan, oso gauza politia lekarotzea iristen danean, da, hango emakumeakin, ia etxera sartzen uzten duen, da, gauza politiak intzitun, da, oso kontentu. Aipatu duzu transmisioa, saria gazotzerakoan, honekin esan liteke, ez dokamairuren historia hori gutxo era gordea transmititzeko moduan ere gelditu dela, zer gelditzen da transmititzeko euskal kulturan? Gauza asko. Nire ustez gu nahiko zurtz gaude, gauza asko ikasi behar ditugu nire ustez gure kulturaz, ez? Ikastoletan eta jasotzen dugu kultura horren printza batzuk, baina uste gauza asko daudela kontatzeko, eta guk nik neuke diskurritu mundu bat ez dokamaiurena egiterakoan, da nik hori ez ikastolan, da ez inun ez neukan idearik ere, bai etxean entzun da bestiak eta hola, baina pixka bat ze izan zen hori, eta orduan uste ematen dula
holako gaiak tratatzeak ematen dula beste perspektiba jo, baina badakigu ondo gure lehena, gure duela 40 urteko historia ezagutzen dugu, eta uste dut handikan nahiko hankamotz gaudela eta gauza asko daude egiteko nere ustez. Beraz, beste proiekturen batean ikusiko zaitugula, Ester? Ez dakit, ala nahi nuke, a ber. Bitartean, zorionak sariarengatik eta oraintxe bertan egongo da, kafe bat hartzen. Bueno, gurekin daukagu Agin Rozola, Infozazpi irratiko kazetaria, eta urten irrati ataleko argia saria irabazi duena, eta eskerrak emateakoan ere, beti bezala humorez. Hasieratik programa basi zenunean oso ikuspuntu pertsonaletik enfokatu zenun, ez? Zentzu horretan, Infozazpin ez zute eskuak batere lotu. Ez, Infozazpin lan egitean bentaja bat hori da ez, beste leku batzutan eta batez ere komunikazio talde handitan eta sartzen zeanean, pixkat, egoak moztu egiten dizkizute hango linearen arabera, baina ondo esan dezun bezala, Infozazpin nahi nuna egiteko aukera neukan, eta nahi nuna egiteaz gain, kobratu egiten, gutxi, baina kobratu egiten. Hoi askotan errepikatu duzun idea bada, ez? Zea jarratzeko. Bueno, aipatu nahi zuen, gaztea zera, Infozazpi irratia bera ere irrati gaztea da. Ze norabide hartuko duzu aurrerantzean? Egia esan ez dakitze, orain etenaldi bat hartuko du programak, eta irailera arte bintzat ez da itzuliko bostetako diligentzia eta agin ere ez. Eta irailetik aurrera, ikusiko dugu aginek zer egingo duen eta bostetako diligentziak ere zer egingo duen. Igual itzuliko da, edo igual ez, indarren arabera eta goguen arabera izango da. Bitartean behintzat gozatu sariaz eta oraingo kafe eta ondorengo eta ondo izan. Gerrik asko. Bueno, hemen gaude Txirrindurri eta Txiribitonekin, orain disfrazak kenduta. Txema, Iñaki eta Pite. Txiribiton balitz, mutu bengo litzateke. Ez dago hau isilduko duen, kaso Ez dago isilduko duen. Bueno, saria jaso duzue, ibilbide oso batengatik, 25 urte egin dituzue telebistan, desente gehiago payaso moduan. 25 urtean, zuen formula ezaguna da, pertsonaiak ere oso ezaguna egiten zaizkio. Nola egiten da, inbeste urtean iturri hori ezagortzeko, ez? Segitzen duzue historia diferenteak eta berriak ateratzen hortik. Zein da sekretua? Ez dago sekreturik. Munduari begira, ze ematen duen eta ikusi, la sala no entiende ni papa. Hoxe, hortxe aukakide bat egin da. Hala ere, aipatu duk formula ezaguna da eta gustatuko litzaiguke formula guri salatzea modu horretan idatzi eukiko genukelako. Inork ezagutzen badu esan dizagula, bai. Erraxa bindu zaigu. Lanin berda. Tentegon, ze ematen duen, errealitatea, eta, xea bat, jefe zaztin du. Gauza jakina, payasoak ez direla umeentzako bakarrik, zuek asko defenditzen duzu hori. Hala ere, umeak ere badira zuen publikoaren parte garrantzitsu bat noski. Urte hauetan guztietan umeak aldatu dira, familia ereduak aldatu dira, etorkinen fenomenoa ere hor dago. Umeek ume izaten segitzen dute? Bai, eta jarrai dezatela urte askotan ume izaten. Problema hori da, askotan umeak ez direla beharra edina urteetan ume izaten jarraitzen, baizik eta azkar xamarra hunditzen direla batzutan. Hortzala murriztuta dago. Bai, baina umeak ume dira eta beti umei gustatu izan zaizkiena gustatzen zaizkia oraingoei. Helduak, baldin eta heldu sanoa badira, ume bat ere eduki behar dute barruan. Baina gaur egungo bisistemaengatik ume hori txikitu, gero eta ez deusagoa bihurtzen ari da, eta hori pena da. Pena da, hori, umeek ezin gozatu, ezin jolastu bizitzarekin, ezin libreago ibili. Hori, asko behartzen ari geha haurtzaroan ikuste. Gure uneko zibilizazio merke saltzaile ondan. Saria jaso duzue, beste 25 urterako badukazue gasolina, edo nola ikusten duzu zuen burua? Gasolina bai, belauna ez da, enbeste. Hala ere, honelako sariak gasolina zatikada handi bat ematen dute, bultzada handi bat ematen dute, eta hori garrantzitsua da. Eta gasolina aukiko dugu, ez gara inoiz kezkatu zenbat urtetan egongo geran gasolinaren zain. Daukagun bitartean emango dugu, eta eukitzez dugunean, lasai geldituko gara. Pailazo baina ez da erretiratzen, naizta... Apaizat torero eta pailazo igual. Ez arte, pailazoa. Modu batean bestean, igual ez gara telebistale ongo, ongo gea noiz penkasai batei, baina pailazo ez da erretiratzen. Hori ja, eta azken batean hori, persona pailazo bihurtzen. Bai. Izan da dira horrela, zorionak sariaren gatika eta urte asko dago.
Irabazi du publizitateako argia saria eta bera daukago hemen ondoan, bueno, azkenean, urtero egin behar izaten dituzue AEK matrikulazio kanpainak, bada izango da burua uste askotarako motibo, baina hala ere, urtero asmatzen duzue mezu original bat ematen, nola egiten da hori? Nola egiten da, alde batetik, ideiak nahiko argi izan da. Bueno, guk matrikulazio kanpaina abian jartzen dugunean, de hecho dagoeneko bagaude pentsatzen datorren ikasturteko iraian kalean egongo den matrikulazio kanpainarekin, eta bi konzeptu oso argi egoten dira. Marka bera zabaldu erosagutaraztea, eta gero jentia komila artean katazio bat egitea. Eta euskara ikasteko ero jarraitu behar den pertsona horrek, aukera, bere lehenengo aukera izatea AEK. Eta gero horri gehitu behar zaioa, irudia, leloa, eta horretarako lehen esan dudan moduan, guk hamarkada bat dagoeneko badaramon lanean, dida enpresarekin, beraiek kristolako esperientzia dute komunikazio munduan, eta gero gainera oso ondo harrapatu dute zer nahi duten, beraiek dira, gure korrikako diseinua egiten dutenak ere. Beraz, bi gauza horiek. Eta originaltasuna, batzutan gero ikusten dut, ez dakit oso originala den, baina gero, demostratzen da baietz, aurten saria jaso dugulako, ero jentiaren komentarioak, eta baina ez da izaten erreza, baina bentzet ematen du lortzen dugula. Bi hizkuntzetan egiten dituzue kanpainak, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz, baina euskara sortua izaten da. Askotan alderantziz ikusten da izaten da problema bat. Gaztelania sortutako kanpainak euskara ekartzen nahiko modu traketxean aritzen direla. Zuek gaztelaniara eramatean arazorik izaten duzu zentzu horretan? Bai, izaten dugu. Guk argi daukaguna da, kanpaina hau egiterako orduan nori dagoen zuzenduta. Eta zuzenduta dago euskaraz ez dakiena, eta berez horrek erderaz eman behar demezua oso argia izan behar da. Eta gero sarritan horregatik ere ez dira etortzen bat euskaraz ero erderaz dator. Baina bai, diseinu guztia euskaraz egiten da, baina oso horrekin da nori zuzentzen diogun kanpaina horren. Erdera sartzea horti dator lehen horregatik esan dut, gu hasi ginen niko goratzen dure lehemotarikoa zela euskaraz eta kitxo. Baina, esan genuen, ikaslea lortzekoa da, beraz, buelta batzuk eman beharko jako eta horti dator. Baina bai, lan hizkuntza guztirako euskara da. Jarrai ezala horrela izaten urte askoan, eta zorion sariarengatik eta oraintxe egongo da kafearen orduan. Eta eskerrik asko argiako lantalde guztiari.